Oieri Barguren, zeinek esango duke, bigarren dezu Antzola sari honetan. Ze sorpresa. Bueno, bai, azkenin jendik etzun espero, baina ni banekin ze kondiziotan etorren. Atzoko mungiako sarilen desbia hori puzka utziten eta ez nun disputatzeik izen, baina banekin ondo neola eta gaur ilusio danakin etornez da bigarren penie da, baina kriston poza hartuen nik eta nire ingurukuk eta danai eskerrik asko esati bagarri atzezat. Nola junda lasterketa, sufritzen, ekipo gabe noski, azkenen besteek egiten dutenaren menpe. Da, ni pentsatzen nuen pixka desaperzibidola pasago nintzela, baina hendik ikustea jendik ondo ezautzen naula, kibela zein nahi zen. Eta jendik desente bigilau nau, kostauzat, eskapai harrapatzea. Eta gero ja hortik aurra pixkat karreri alde jarri zait, ekipo ipe ez nuen lan asko egiten eta suerte hori eukieten ez, bigarren posto batekin konformatzen naiz. Azken metro arte garaipena eskure ziren duzu. Bai eta ez, variantzin ikusten nuen bola ja girotzen dauzkela, sufritzen nahi nintzen. Ja nauken meta aliatzeko goue, irabazteko inberregu iti nahi nuen, baina ezin izan dut irabazi, kriston pena hartu dut. Batiz bat, ondala gutxi juntza egun Arturo Grabalo zinain nion dedikau gaurko garaipen bat, eta ezin izan dut, sentitzen, baina bigarren postu dedikatzen jot. Azkenekoa, Oier beti izango Oier? Bai. Ez nahi zaldauko. Nahi zautzen naunak, ez nahi zaldauko. Zorionak. Eskerrik asko.